Gaur, ikasle abertzaleaketik, ikasle greba deitu dugu Euskal Herri osoan, eta mobilizazioak antolatu ditugu 11 herri eta hirietan, 4 arrazoi nagusirengatik. Alde batetik, atzoko erasoa ikusita flotillari gure elkartasuna adierazteko, Palestinako egoera oso larria da eta mundu osoan gertatzen ari den bezala oso garrantzitsua da arrazoi honengatik kaleak hartzea. Bigarrenik, konplizeak seinalatzeko eta konplizei boikota egiteko, guk uste dugu Euskal Herritik egin dezakeguna dela genozidioaren konplizeak direnak eta Israelgo estatua finantzatzen dutenak boikoteatzea, bai Nafar gobernua, bai Eusko Jaurlaritza, KAF, Euskal Herriko Unibertsitatea eta beste hainbeste konplize. Hirugarrenik, mahaigaineratu nahiko genuke, Trumpek eta Netanyahuk aurkeztutako akordioa faltsua dela, akordio honen bitartez bilatzen duten bakarra dela Gaza eta Palestina orokorrean guztiz okupatzea eta kontzentrazio esparru batean bilakatzea, eta horren eskutik ere azaleratzea bi estatuen konponbidea iruzur bat dela. Palestina benetan aske izan behar bada, Israelen suntxiketaren eskutik etorri behar da. Eta azkenik, Palestinar erresistentziari gure babesa aderazi behar diogu, izan ere, Palestina gaur egun desagertu ez bada, hamarkadetan zehar Palestinar herri langileak egindako erresistentziari esker izan da. Orduan, horren eskutik ere, dei egitea gaur arratsaldean gobernu delegaritzan deitu den mobilizaziora, eta batez ere, larunbat honetan Palestinarekin elkartasunak, Palestinar erresistentziaren defentsan eta Israel desegitearen alde Antoniutin Amabietan deitu duen mobilizazioetara.